Bueno, hemen txegaz, Javi Zagirreaz, aurrerako porteruaz, gaur aurrerak, empate a 0 jau Aloñamendi kontra, partido bat izan dena, vamos, para olvidar, sobre todo biharren partido izan dena bastante kaotiku, eta hemen txakau, aurrerako jugadori, ongo sekasun porteru, adierazpen batzuk etxeko. Bueno, Javi, gaurku izan da, bueno, una pena, Naches, lehenengoko tiempo pizkat parku izan, oza, escaso de ocasiones y juego, baina gero biharren denbu izan da, que hartu zena aceleradora, zapaldu zuena, da Aloñamendi, que se os ha subido a la parra, da, bueno, da txarengo rekti izan dela kaotiku, da, con un triste empate a 0, se termina la historia. Egia, bueno, lehenengo zati izan da, bueno, partidua eta trabau izan da, behek igual kontroleruan dabe, baina, bueno, bigarrena geuri izan da, okazio pina bat eukideu, eta zean ez duguna asmatu, peni egin, tristi izan da, eta, bueno, konforma binbiaren pati egin. Partidu azire, vamos, ibilizase de tú a tú, Aloñamendiaz, kontuno kitxe, klasifikazioen pareaz zinzuzenela, da, bueno, lehenengoko ordu erdixin ez da ionixe, vamos, ez okazio hori, bakarri gion da, bizos, vamos, que pasaban de largo, baina gero Mikel Badela, que 86 minutu neukira okazio bat, dortxe, vamos, partidu eukira beste konotazio bat, da bihar, baina ezin izan hau sartu, hori okazio eta bueno, con el empate a 0 habrá que ir a la caseta. Bueno, lehenengo zatixan, minin dozkue kornerretan, eta, bueno, horre azkenean mantendu indo porteixia utzien, da, bueno, bigarren zatixan, 6-7 okazio argi eukidou, 1 kontra 1, largeruan, postian, geho anulautoko golien, eta, bueno, nahizta geho behaiek bate euki, bueno, azkenean, hori zuk esan dozuna, da konforma binbiar empatiekin, da, bueno, urrengo hastien a muerte jumbia berioran, nahizta partio zai izan, handikan zehozeatea bio, eta aia batu inbio 3 puntutik 3 puntu, aia puntu batekin ez dau balixo, nahi baldin bau goizan ibili, ja hasi bio. Beharren partidu, zeu izan zuen bono, izan da cambio de connotación, Mikel Badela que eukira biharren partiko lehenengoko zinoi, gero beste minuto batzuk barru eukira beran sartura gola, baina arbitru que por fuera de juego, por algún motivo similar, puede ser una falta, anulan jau, gero bagian izan da joku bastante del hundir la flota, vamos, tú me atacas, yo me ataco, yo te ataco, gero izan da bastante kaotiku, ataque a junzase a muerte, da, bueno, atxanengo partidu izan da, vamos, de caos total. Eurek eukira sartura be gola, da, por fuera ion dara, bai, un rifirrafe con el juego de línea, segur izan zase protagonistetako bat, da, bueno, da gero eurek sufriura be expulsio bat, baina ion dizo okazioik, baina nada de agujerear la portería. Acaba como empieza. Bueno, bigarren zatixa bizixe izan da, bueno, nik uste dut beha Aloñamendi pizkat lehenengo zatixa indaben esfortzua eta geho pizkat ordaindu indau, da fizikoki jeitxin da, orduan bueno, gu pizkat aurrea junga, da, bueno, nahizta geho behaiek kontran pizkat irten, bueno, peni izan da, ez sartu izan da, kolak ez sartu izan da, da, bueno, azkenian hori, ezin da gehiago egin. Horrengo partidu, esan zuen boron Berion kontra, rival potente baten kontra, hor Cesar Beniton, Mirakruzeko altun, da, bueno, rival potente baten kontra, kontune eukitxe, geho korgazela, rozando la zona roja, esan la del descenso, da eurek hor dabiz, aunque eurek aziriz pizkat flojito, eta gero jundiz aceleradora zapaltzen, bueno, horra junbirde,
motibaute, hemen pasarana astea, ze gaur izan da un partido para olvidar, eta horra Donostire juti, animuaz, motivazioaz, eta hacer algo grande. Ba, ez da beste, gaurko ea astuin bio, eta bueno, Donostira fuerte jun, da detu jolastea. Ekipona, berio ekipo oso na da, eta bueno, jende oso nakin, individualki, eta bueno, baina bueno, guk ez daukau bildurrik inoei, da bagizu preferentien berdintasuna eta oso hundixa da irabaztea jumia. Bueno, Javi Zagirre, eskerrik asko eta sorteon. Ba, zeuri, Erik.